Bueno, gai komplikatua. Inundik ere, gai hau argitzen laguntzeko, bizitzaren esperientziaren terrazatik hitz egiten diguten gure bi adituekin konektatzeko abagunea datorkigu. Jose Luis Rementeria eta Ricardo Akarregi. Isiseko mehatxua. Soluziorik bai? Eragilok mutil gaurreko da boliñori. Gaztainak erre artian, txipi txaplatu. Isis! Isis! La hortiga, Isisekin broma gutxi, Ojo! Horrek harrapatzea hau da! Grap, seko, Ya lo creo, nik gauza bat esatei beti, Isis da kontu oiget. Askotan ez beti. Gauza unian konpondu berdiela aldala behintzat, unian. Aldala dena beti unian. Isis da kontu egin, hola xinberzetek, oain. Zein izta honian ondo esondek, tartean putakumen bat azaltzen, Bueno, asko zio. Mendibuelta haiteko, makila horregutzia preparauta, ojo. Urritza, aina. Urritza, arellano. Hoi bizkarri eman ezkero. Isis baino eskoliosis. Alare, Isis oina grabia izango. Naiz me guztia baina. Hemen gu, Bai, hemen. 31 urte! Torre beha edortzen, 31! Errez izatela. Urtero! Bueno, miento. 20 eruelgo nazionaleko zehartan, asurdia jodenin. Dan baje, sepalas berri-berria. Guatzen hau, kotxe berri-berria. Guatzale, sinistro total. Guri ez erre, Etxean gueltik. Andria? Andria, eso biztan muturrak, Bueno, sinisteko alda, lehenguan, hotelian, gabeko dantzaldin, Xavier Lete jartzeko esan. Xavier Lete? Gaio zen? Esatu baiak, beste Ez. Xavier Lete esan. Ta, ez izatia? Atxeta, nik gauza esatik, bestia jartzeare gaizki etxeok. Ez. Xavier Lete eskatu eta ez da jagine zintzen, Xavier Lete. Ja. Izarren hausa eta egun batian eta oitan eta. Oye, pon Lete. Que pongas Lete, la órdiga. Y quita eso de Lego y Lugo y... Pon Xavier Lete. Baina, ze pasatzea, hau etxeila komeni, hau pelei butan da gauzak. Hemen ez da imilzatzen hoi. Hoi puteideik ez teukela, baina hemen ez tegazaltzen. Hoxe, beste gauza atzu bai, kese, zea nola kapa ozono, eta klimatiko, kambio, eta hoi bai, hoi tagoa hartzizke eso. Niz, izaten ez tieni harri behar, Ondo zioartzia. Ondo zio. Guna errespetatzen dut. Baina guk esan nahi duna da, urrutiko jungabe, ez da hola txina jun beharrik. Hemen bertan. Hemen bertan, problematikak dauzkeula. Que pongas Lete, pon Lete. Lete, la órdiga, sin miedo, Harry, Lete. Cualquiera. Todas valen. Todas son buenas. Todas son buenas. Lete, hombre. Baina, hemen, gu etxen ondotik, pentsa, urrutia jun beharrik gabe, atzogutzen ze pasazitzeiten, hemen bertan, Torre Bijan, kafe hartzeaten itzala. Ni banitxeak, ez ditatxu nireik. Ez, behotiten horretan. Nei ondirtze da kontatzien, ni baniek. Baiteki ze kontatu beharrete. Jakin nu estepa. Horregatik Seiztak banitxeak. Normala, atzogutzen kafe bat hartu eta buelta bat ematen asinitzala. Sinistaldia zue, sehaskako kalendario bat enula aurkitu Torre Bija guztien. Bueno. Kalendario bat etxean. Ez da bakarrare. Karbate. Oye, que pongas Lete. Lete, la hostia, pon. Quita ese chumpa, quita eso, pon Xavier Lete. Isis, Isis, ikusi nahi gonik egemen, ez da ikusiko bat. Sehaskako kalendario eskeduta Lete hartzeko inez. Ordu bai, bombardeo. Claro. ¿Qué? ¿Calendario zaragozano me vas a sacar? No. Oye, tú, que pongas Lete. Pon Lete y cállate. Pon Xavier Lete. Egun baten pasako alitz, isildik, baina hau, eune
Kargatu itxeaiz, Kargatuko izaiz, Kargatzea izenen, ordu zein de gaiztoa. Zein izango, iria. Oye, hazme un poco de caso, hazme. Pon Salvadorren eriotzean. Claro. ¿Eso tampoco? Pero ¿qué comunidad autónoma es esta? No. ¿Qué? Oye, adiskide bat bazen, orotan bihotz bera. ¿No conoces esa? No, pero ¿qué arroyo? ¿Qué pasa? ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué está pasando? Tienes todo vascos aquí en la playa abajo y tú no haces... Oye, escúchame un poquito. Oye, que pongas Lete. Pon Lete sin miedo. Oye, y por cierto, saca pan sin miedo. Claro, veo tú, Luis. No va, veo tú.